kaixo jauet. Kaixo, Eugeni. Zela, ondo eta zeu. Ondo. Bueno, Bai. jauet, abadiñakue zaitugu, txibinularia eta nik jakingu gadoz, nola zinen txibinulari munduan. Bueno, txikitatik, 12 urtekin hasi nintzen, aurretik gurasuk esostilako utzi harina bazten, eta bordutik, orain arte. Ogobea ekipoan hasi zirela uste dut, nola izan da zue txirrindularitzako esperientzia? Bai, profesionaletan ordean hasi nintzen, 2012an, eta txirrindularitzako esperientzia oso ona izan da. Ona izan da, ondo sentitu zea lasterketetan eta. Bai, azkenean danetik, egun batzuk onak dira, beste batzuk esain onak, baina, bueno, gauza ondo pasatzea da eta hori lortu dugu. Zein izan da zure helburua txirrindulari bezala? Bueno, batez be helburu handienak pista munduan izan ditut, 6 mundial korritzea lortu dut, eta olimpiadetan egoteaz izan da ametsa, eta bueno, lehenengo erreserba moduan etxan geratu nintzen, baina bueno. Horlako esperientziak ikasketa bat izango dira txirrindulariarentzat, ez? Bai, hori da, azkenean esperientzia guztiak ikasketa bat dira. Eta mundial bat korritzea edo edozein lasterketa korritzea esperientzia oso ona da. Baina ez dago bakarrik egon hobea ekipoak beste 3 ekipotan okerrezu bat nago egon zagartaretean Euskaliko ekipoak. Bai, bueno, Orbearen ostean taldea Euskadi bihurtu zen, eta Euskadin egon nintzen. Orduan esen Euskaltel Euskadi moduan funtzionatzen zuen, eta bertan beste 3 urte egin dituen. Nolakoa da ekipoa aldatzeko sentsazio hori? Bueno, alde batetik urduritasun puntu bat, jente berria ezagutzen duzulako, eta beste lan egiteko modu bat izan daitekeelako, baina beste batetik gogotu, ez da, esperientzia berri bat bizi izateko. Kuriositate bat daukat, eta hau ez dut sekula pregunteu, baina, claro, txirrindularitzen zaudetenak lehian aritzen zarete, lehiaketa bada asko zenean, baina zuen artean babes hori, apoio hori sentitzen duzue. Bai, azkenean lehia bat da, esateko beste mundu guztian aurka zabiltza, baina pelotoiko gehienekin behintzat tratua oso ona izaten da. Lorpena batzuk bat dituzu tartean okerrezu banago 2016an Unai Iturriaga bikotekidea zenuela logutu zenuen zerbait, ez? 2016an. Hori irakurri, igual txarritu dago, baina. Jode, oin naiz gogoratzen. Bueno, kontatu apur bat
zuen logopenak zergatik zeunago logopen batzuk badituzula. Bueno, azkenengo 2019an niretzako garaipenik handiena lortu nuen, pistan proba internazional batean, eta gero Espainiako txapelduna pistan 3 bidar izan naiz, azkenengo 2 Madisonean, Xabier Mikel Azparrenekin eta Telmo Senperenarekin, eta niretzako lorpen handien bezala horrek lortzen dut. Eta zer da txirrindularitza zuretzat, nola agertzen du hilabetek txirrindularitza? Bueno, azkenean lehenengo eta niretzako nire afiziorik handiena da. Eta, 2012tik, afizioa, ofizio be bai. Eta, hori, goain afizioa izatetik aparte, nire lana da, eta oso gustora egiten duen lan bat. Zuk bazenekien ofizio bihurtuko zela, edo ez? Ez, azkenean beti daukazu esperantza lortu ahal izateko, baina esperantza da, deia jaso nuen arte, eta deia jaso nuenean, orduan konturatzen zala, afizioa ofizio bihurtuko dela. Erabakia gaitxara, edo ez? Ez, nire kasuan ezen gatsa izan ez. Oso horreza izan zen. Txirrindularitzaz aparte, badaukazu zerbait ikasita edo egina edo. Bai, profesionaletara pasatu aurretik lortu nuen ikasketa bukatzea, eta badaukate FP bat ikasita, eta zer badago behintzat bideratuta bizikleta mundua bukatzen danerako. Zer FP egiten du? Fabricación por mecanizado. Eta esperientziak eduki duzu horretan. Ez, praktikak bukatu eta praktikak profesionaletara pasatzeko urtean bukatu nituen, eta kontratu firmautan naukanez, praktika bukatu eta errepidean korritzen hasi nintzen. Txirrindularitzan jarraitzen duzu ez? Bai. Jarraitzeko asmoz, epe luzera, epe motzera. Bueno, oraingoz behintzat bai, oraingoz txirrindularitzan jarraitzeko asmoa daukat. Oraindik bat bastineko kidenaz, eta, ondinon behintzat bizikletan jarraitzeko asmoa badaukat. Eta, zer egiten duzu txirrindularitza telebistan ematearekin gaia? Nire ustez, ni oso ados nago, azkenean zenbat eta gehiago ematen den, txirrindulario laguntza gehiago izango ditugu, bai. Eta ekipogako laguntza. Hori da. Bueno, mila esker, eltutzea gaituk. Eskerrik asko zuri. Miradako diago, agur bat gure ikuslei. Bai, noski. Agur. Agur.